ausardia feminista. Haltza, haltza. Oso aldarrekapen indartsuarekin gatoz aurten, fasismoaren aurrean ausardia feminista lelopean, argi eta garbi adierazi nahi dugulako, fasistei eta iskuin muturrari aurrean izango gaituztela, ez dugula onartuko inolako atzera pausorik. Izan ere, oso kezkatuta gaude fasismoaren hazkundearekin badakigulako eskuin muturrak berezikin jomugan dituela emakumeak, berezikin jomugan dituela feministak, pertsona migranteak, LGTBI komunitatea. Batu burrukara. Bizne bakarra da. Gainera, ikusten dugu nola oldarraldi fasista hau badatorren gerra hotxen artean eta horren aurrean guk gaur aldarrikatu nahi duguna da, zabaltzen ari den beldur hori aurre egin nahi diogula. Haltza ukabila, fascismoaren aurka, ausardia feminista. Haltza, fascismoaren aurka, ausardia feminista. Horretarako noski behar duguna da mugimendu feminista indartsu eta antolatu bat, importantea da indarrak biltzea, antolatuta egotea eta horregatik gaur bereziki dei egin nahi diegu manifestaziora gerturatuko diren guztiei mugimendu feministan antolatzera eta mugimendu feministara batzera.